Abusu ikastolan gaude, nire izena Agurtza Uriarte da, eta momentu honetan zuzendari pedagogikoa naiz. Beste kide batzuekin zuzendaritza eramaten dut, baina nire lana zuzenean zuzendaritza pedagogikoa egitea da. Abusu ikastola da, Bilboko auzo baten kokatuta dagoen ikastola bat da. Auzoa orain arte nahiko txikia izan da, baina, pizkanaka handitzen doa, jente gazte berria edo bikote berriak etorri dira bizitzen, eta, auzoa ja beste nortasun bat dauka, eta ja nabaria da bere nortasunaik, bai bere arlo guztietan. Zerbait aipatzekotan abusu ikastolako aipamen berezi bat egitearren, esango nuke badala urte gutxitan hazkundea handia izan duela. Beraz, urte gutxi eta hasi egin gara eta egokitzen gaude hazkunde horretara. Pizkat historia egitearren, bere urte asko darama abusu ikastola, baina hasiera urteak, 93 arte, haur hezkuntzako zentroa soilik izan zen. Beraz, bakarrik zituen 4 gela, 2, 3, 4 eta 5 urteko gela. Orduan, haur hezkuntzako zentroa soilik hortik aurrera, hori haur hezkuntzako zentroa zen bitartean auzoko umeak bakarrik jasatzen zituen. Eta, gero ikasle horiek lehen hezkuntzako ikasketak egitera beste zentro batzuetara joan behar ziren, abusu ikastola momentu hartan ez zuelako ematen irteera irakaskuntza horri.